Jesús nahi duten arte. Beraz, ziur nago nik maitatzen gaituan munduan zuk ere maitena aritzela. Amaiteko mesedetxo bat eskatu nahi ditu. Ez dakit izten ari naizen edo ez, baina bizirik jarraitu nahi dut denbora luze batek. Beraz, gauza bakarra esango ditu. Akaletara bota behar barraku gehiagi eragik izanagatik izan bari. Aldez aurretiko eskerrak ez batek. Euskera. Bueno, bai mailaka dekiko txatik egin gara, eta hemengo kuseioa zen konpromisoa, itxatxu dut egin. Bai zetxi denak lehenengo baiako korreztaina. Euskaraz biziko gara, euskaraz ez dakitenek erakutsiko diegu. Eta EH bigarren mailako zelelakoak bai. Nire amen arrebaz guraso eta aitonamonan gure hizkuntza zahar hori irakatsiko diet eta dakitenekin ariko nahi euskara. Bueno, eta horrela, poliki-poliki, ordezkari, goizean hartu dituzten konpromezuekin kriselua osatuko dute.